Euskadiko txapeluna zera, junior mailan lasterketa irabazi duzu, eta egia esan oso maila ona eman duzu, pena eroriko hori, pixka juniorren hain duzu, junior izan da, eta horru bidean sartuta estropuk. Bai, hori da, azkenean Algar Bizion liderniko 3 pasade markauko zela gure karrera, eta orduan zaian naiz ja zieratikan horra atento duten, baina pena izan da, ze aurraka juten zaian naizenen txirristin eta eroi naiz, eta justo momentu hortan izan da, bi euleneko txirrindulariek aldein duenean, eta orduan azkeneko atzeko grupan honez eta hor kolaborazioek ere etzen. Gero saiatu zara, biek aurrera egin dutenean aurrera egiten, zuk agian ez zenun bakarrik lasterketa, junior mailako lasterketa jatu nahi, zenekan hori, garaipena hori lortzekoa. Ez, bueno, nik nire prioridadia hola norbait esateko juniorra nahi da hastia zen, baina ikusita gogorra zela karrera nahi honun sprint bat nuertez, aurretikan pixkat karrera gogorra jutia. Zorion, Gane. Eskerrik.